Ta ja txapelketian erdigunera heltzen gabiz, 5. bikotion euskero prest egongo dalako trikitixa harinarin eta rantxera joteko, aurkezpenik bi erreztabena bikote bat gure inguruen, baina txalo bero bat ezartu deguzen Mirari Azkune eta Aintzane Agirrebeina.
hauxe izan da gaurkoan, guk egin dugun aukera, soinuarekin gozatu, dezagun denok batera, hori lortzen baldin bada, pozik joango gara etxera. Azkenengo kopla honekin, eskerrak eman nahiean, hau martxan jartzeko norbait, horri bilida lanean, entzulei ere eskerrak, bihotzez